Egunon, zure izena? Joana. Joana, ni Zuaitz. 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 Joanes? Ez, Zuaitz da arbola. Zuaitza. Zuaitza. Hemen alertente anitzeke. Bai. Zuaitza. Izen polita? Biziki. Hemen bizizira? Bai. Ze izen du etxeak, badu izenik? Suiten borda. Badoz, eta hemen bizizira beti? Beti. Beti ez. Zenbat urte hemen bizizirela? Hoita bost. Hoita bost? Hola. Zuk zenbat urte dituzu? Anitz urte. Anitz? Ez da raiten alo bai? 98. 98? Lautan 98 urte? Bai. Olala. Istante egun? Zaude. Zaude? Esgiarri bateak. Esgiarri bateak oino. Emeki, ezta? Bada. Sartzen algira barrerat? Hor, eleketan egiteko? Bai. Zare, lunetak hartuko dut. Lunetak, bai. Joana, Hortzaizen sortua? Bai. Bizi guzian, Hortzaizen bizi izan zira? Ez. Ez? Parisen eta Ilian ez. Parisen? Bai. Olala. Parisen zer lan egiten zenuen, zein zen zure lana? Restaurazioa. Restaurazioa? Ostatian eta? Bai. Zerbitxari? Bai. Zenbat urterekin joan zinen Pariseat? 35 ans. 35 urterekin? Ez da sobera gazte, ez da? Ez da sobera gazte joan behar. Ez? Zendako, zergatik? Sobera gazteik ez dakizu lanean. Ez dakizu lanean, egia. Genealian. Egia. Zenbat urte Parisen izan zinen? Guzira? Dotzena bat pasa. Dotzena bat? Eta untxa, Parisen? Polita da. Bai, ez da? Ez da hariso behar, Ez da hariso egon behar? Zer egin behar da ba? Laniana izan. Laniana izan. Ikusi zenuen La Tour Eiffel? Bai. Une fois. Behin izan zinen, La Tour Eiffel? Aski da. Aski da? Bai, ez. Bai? Behin joan zinen, eta aski? Aski. Aski. Oain joanen zinateke bizitzera Pariseat? Zendako ez. Zendako ez? Neok ez daki. Neok ez daki? Non finituko dugun? Bada. Ni enaiz neoiz Parisen izan. Ez zira behin izan Parisek? Ez. Bada, bauzuten bora oro. Zeiten duzu lana? Nik lana? Galdera pausatu. Galderak egin. Interrogatzea. Interrogatzea, bai, hori da. Interrogatzea. Hori da nelana. Oire, ofizio bat, bestea bezala. Ofizio bat? Galdera pausatzea. Hala. Koiten duzu sosa? Esan hitz. Piskat. Piskat. Behar dut ene xefari erran, ene nausiai, behar dako terran, sosa gehiago, nahi dutela. Mandezan. So izanen da ene nausia. Hortan izain da? Bai. Gainako zo bonjour, ere partez. Errenen dakot bonjour. Bonjour, egunon. Joanaren partez. Geixo inosos. Sos geixo, genetzat. Joana, 58 urte dituzu. Ta, zer maite duzu jatea? Jaurtak. Jaurtak? Abai, nun erosten dituzu? Lidelian. Lidl? Lidl. Lidl. Zendako maite duzu Lideleko jaurta? Merkeo baita. Zendako baita. Zendako bezala. Jendeak jakin dezala, Lideleko jaurtak merkeago dira. Zu nune ostatuzu? Kario dira, Usiko zururak batia, irokaz hori. Hori? Hauek? Hori giziaren maitetunik. Horik ez dira sobera kario. Hori egordetan baino, atxaldetan eta gasatipi bat zuaitzetan. Hori giziarreko usuatira. Puska kari bat diratik, Almanak dira. Hau da beraz, zure... Hau, egordeko baino bastarat. Hori eguerdiko? Hau, atxaldeko, antxezar. Hau, atxaldeko hemen. Eta hau? Hori ono, atxeko oro, izira du oro. Hau atxeko da? Hoi atxeko da. Beraz hau? Barrura? Bala. Listo. Eina. Hala, kasio zuai puxkat. Ikasi dut pixkat, Joana. Arnorik eta edaten duzu ez? Arnoa ez? Hora xe, basoan. Eunian basoat. Eunian baso bat? Da.
Pentsatzen dut, Irulegiko Arnoa edanen duzula, Irulegi? Ez du maite. Hau espainola da? Sei. Jateko hau, biziko kusua da. Bai, kuntz, hau gehiago maite duzu Irulegikoa baino. Ba, Irulegiko ez du maite. Bueno, jastatzen aldut? Basoa jarra zorte. Jastazazu? Jastatuko dut, Kusiko zu? Zu guztakit Arnoa maite duzu, nuze? Arnoanik, gehiegi, Bai? maite dut hainitz. Zoin. Espainola? Arnoa bada, edozein maite dut. Ano guztiak? Bai. Badira, dena maite duzu. Nien izola da. Zuetzila hola. Ean duzu xartainoa, kusiko zu? Goxua da biziki. Sorta bat. Hadazu geixo? Geixo. Geixo? Zuetzat. Posible da, bai? Hola, elegeta izan da. Da, nun erosten duzu hau? Lidelian? Lidl. Jastatuko dut. Goxua da? Goxoa da. Hartuko dut beste pixkat. Ean zazu. Kosunta gehatzen bauzu, ez duzu bestia maiteko hain. Kosiko zu. Hau edan eta, botellako ez dut maitatuko hainbeste. Eni irurik zen, Ean zazu? Bai? Bistan da, hartako da. Hartako da. Bautara beste atea. Baduzu. Behartza bandiz. Nauzu eman? Zer? Txet? Hau? Emezu. Bai, enetzat? Oparia? Kado, zabiziki, txortat. Bo, bada pixkat? Ni eskerra nitz, eta beste bat hartio? Hori bera, ni hemen izain izan. Hemen izan ezira? Jenealian. Jenealian. Zu ikustea nahi zaituena, ona jinda dilea. Bada. Edo bestela, Lidlera. Bada. Bona! Hegoaldekook iparraldera hainitzetan jiten gara, zertara? Jaurtak, jogurrak merkeago direlako. Joanari esker jakindugu hegoaldekook, jaurt merkeenak lortzeko iparraldera etorri behar dela eta gainera Lidlera joan behar dela. Lidlera. Lidl maite du hainitz joanak. Laizter, etxeari baserriari ere izena aldatuko diozu. Suiten borda berrean, Lidleko borda deituko diogu, Joana, dotzena bat urte pasatzen dituen Parisen. Dotzena bat urte. Eta La Tour Eiffel behin ikusi zenuen. Behin bakarrik. Garai hartan lana egiteko besterik denporarik etzegoelako. Gaur goizean Lidlen izaniz. Jaurtak erosten. Eta opari bat erosi dizut, zuretzat gauzatxo bat. Hau zuretzat, egunero La Tour Eiffel etxean ikusi dezazun. Kabo! Merci! Deusetaz!